Arratsaldeon, 2026ko apirilaren 28ko udalbatzarrari hasiera emango diogu honako gai zerrenda honekin. Lehenengo puntuan 2026ko martxoaren 26ko bilkuraren akta onartzea. Onartu egiten da. Bigarren puntuan, alkatetzaren dekretuen kontrola 2026ko martxoaren 21-tik 2026ko apirilaren 22 bitartekoak. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Hirugarren puntuan, tokiko gobernu batzaren erabakien kontrola. 2026ko martxoaren 23-tik 2026ko apirilaren 20 bitartekoak. Jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Laugarren puntuan, 2025ko aurrekontuaren likidazioaren berri ematea. Xavier, arratsaldeon. Ez. Berez berri ematea da berez. Berri eman da, ez. Berri ematea da. Deno daukazue likidazioa, jakinaren gainean geratzen da beraz udalbatza. Bosgarrenean bai, alkate eta dekretuaren berri ematea dugu, Iker Basurko de Miguel Zinegotziari emandako kudeaketa eta eskumen delegazioak errebokatzea eta hainbat zinegotziren aldeko delegazio bereziak onartzea. Xavier? Bai, arratzalean, kasu honetan ere dekreto bat denez gero ez da beharrezkoa irakurtzea dena. Norbaitek eskatuko balu, norbaitek nahi balin badu, irakurriko dugu dekretua, baina berez ez da beharrezkoa zehartutako erabaki bada eta denok ezagutzen ez zuten. Eskerrik asko, azalpenik beharreztenez, jakinaren gainean geratzen da udalbatza. Seigarren puntuan, 2026ko lanpostuen zerrendari akats zuzenketa egitea. Xavier? Mesez? Bai. Zarauzko udaleko udalbatzarrak 2025ko abenduaren 18an egindako bilkuran 2026ko lanpostuen zerrenda onartu zuen. Lanpostuen zerrenda hori 2026ko urtarrilaren 19ko gaon argitaratu zen. Espedientea ezertuta, lanpostuen zerrenda horretan hainbat lanposturen berariazko osagarrien zenbatekoan eta titulazio kodeetan akatsak antzeman dira. Administrazio publikoen administrazio prozedura erkidearen urriaren bateko 39/2015 legearen 109.2 artikuluaren arabera, administrazio publikoek edozein unetan zuzendu ditzakete beren egintzetako oker materialak, egitezkoak edo aritmetikoak. Horriek horrela, ikusita espedientean dagoen dokumentazioa eta antolakuntzako informazio batzordeak irizpena eman ondoren, udalbatzarrak, aho batez edo gehiengoz, erabakiko du. Lehena, Zarauzko udalaren 2026ko urteko lanpostuen zerrendan ondorengo zuzenketak egitea, eta ondoren taula jasotzen da. Jasotzen da lehendabizi aldatu beharrekoak eta ondoren taula zuzena. Bigarrena, 2026ko lanpostuen zerrendako kodeen zerrendan ondorengoak gehitzea, eta aipatzen dira taula batean 2 postu horiek. Hirugarrena, akats zuzenketa Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta Zarauzko udalaren webgunean argitaratzea. Eskerrik asko, Xavier. Txanda zabalduko egun beharra balego, ez? Bozkatu egingo dugu beraz, 6. puntua. 2026ko lanpostuen zerrendari akats zuzenketa onartzearen aldeko bozkak, 20, hau batez onartzen da. Zazpigarren puntua jarraian. Zerbitzuak eta jarduerak egiteagatik ordaindu beharreko prezio publikoak arautzen dituen 8. ordenantza fiskalaren eraskineko A, E, G, R eta T atalak aldatzea. Xavier, mesedez? Prezio publikoak ezarri eta antolatzeko proposamena Gipuzkoako toki ogasunak arautzen dituen uztailaren 5ko 11/1989 foru arauaren 43 artikuluan eta hurrengoetan arautzen da. Hori dela eta toki araubidearen oinarriak arautzen dituen apirilaren 2ko 7/1995 legearen 4.1a artikuluak toki erakundei ematen dien erregelamendua ahala aintzat hartuta, prezio publikoak ezarri eta aldatu ahal izango dira udalbatzarraren erabaki bidez. Uztailaren 5ko 11/1999 foru arau horren 50 artikuluan xedatutakoaren arabera. Ez uztailaren 5ko 11/99 foru arauak Gipuzkoako toki ogasunak arautzekoak, ez apirilaren 2ko 7/1995 legeak, toki araubidearen oinarriak arautzekoak ere,
Ez dute esartzen prezio publikoak esartzeko jarraitu beharreko prozedura. Ez dute aipatzen ordenantza bidez egin behar denik, fiskala izan ala ez. Eta horri dagokionez, Auzitegi Gorenaren 2000ko apirilaren 11ko epaiaren arabera, prezio publikoak tributu izaerarik ez dutenez, udalbatzarraren erabaki zesarri edo aldatzen dira, ordenantza fiskalen prozedura bermatzaileari jarraitu beharri gabe. Beraz, udalbatzarrak hartutako erabaki arautzailea da prezio publikoak esartzeko aukerarik egokiena. Antolakuntzako informazio batzordean, zerbitzuak eta jarduerak egiteagatik ordaindu beharreko prezio publikoak arautzen dituen 8. ordenantzaren eranzkineko A, E, G, R eta T atalak aldatzeko proposamena aztertu dira. Eta aipatutako batzordeak ala proposatuta, udalbatzarrak, gehiengoz edo aho batez, erabakiko du. Lehena, zerbitzuak eta jarduerak egiteagatik ordaindu beharreko prezio publikoak arautzen dituen 8. ordenantzaren eranzkineko A, E, G, R eta T atalak aldatzeko proposamena onartzea. Honela geratuko dira idatzita, eta ondoren jasotzen da prezio berrien zerrenda. Bigarrena, ebazpen hau Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitartzea, urriaren 1/2015 legeak, Administrazio Publikoen Administrazio Prozedura Erkidearenak 45.1 artikuluan xedatutako orain arabera eragina izan dezaten. Eskerrik asko, Xavier. Txanda zabalduko dugu, Garazi, Arratsaldeon, zure daita. Kaixo, Arratsaldeon. Gaur ikasturteai lotutako prezio publikoan eguneraketa bozkatuko deu, eta dokumentazioa irakurrita eta batzordean jasotako azalpenak entzun da. Sentsazioa da urten ere ez dagoela irizpide bateraturik, eta ez dagoela ikuspegi orokorrik. Eta noski ez dagoela progresitatea lantzeko benetako borondaterik. Batzordean esan zeniguten, departamentu bakoitzak erabakitzea zula igoera, edo ez igoera, edo mantentzia, eta horrek berak erakusteu arazoa. Udalak ez dulako marko politiko bateraturik erakusten. Eta hori da gure kezka nagusia gaurkoan. Zerbitzu guztiak interes publikoakoak diala esatezue, baina gero zerbitzu bakoitzan tratamentua ez da berdin-berdina izaten. Esate bateako, Euskaltegian kasuan doakotasunean jotzeko borondatea saldu dezue batzordian, eta hori positibotzat jotze deu. Musika eskolan berriz finantzaketa partekatuan logika mugatzeu igoera, erena Eusko Jaurlaritza jartzeulako, erena parte hartzaileak eta erena udalak. Kiroldegian kontratuan eguneraketa baldintzatze du, baino zeharkako gastu fikuak bakarrik kontutan hartuta. Aipatutako 3 zerbitzuek, hau da, defizitarioak dira, eta interes publikoa dutenez, defizitarioak izaten jarraitzeue, eta hau ez dudan jartzen, baina batzuen igoera, beste batzuen igoera faltakin dao, edo batzuk igotzea ikustezue, baina beste batzuk ez, edo igoera bat handio da beste batekin alderatuta. Eta hau ez da oso ondo ulertzen. Batzuen ehunekoa ezberdina dia igoeretan, eta ehuneko orokorrakin ez da berdina gaina. Bakoitzak bere logika izango, eta hau ez dudan jartzen, baina honekin ikustea lehen aipatu bezala ez daula zerbait bateratua edo irizpide bateratu bat prezio publiko bakoitzan igoera jartzeko garaian. Eta bigarrena, gure bigarren kezka handiena, progresitatea da. Uste urte asko goazela hau eskatzen, eta hontan ebai berriro aipatuko deuna. Ez da kontu teknikoa, ez zaigu iruditzen kontu teknikoa bakarrik danik behintzat, ez da kontu ekonomiko soila bakarrik, hau borondate politiko baten kontua dela iruditzen zaigu, eta gu garri dakaun zerbait da, udalak eskaintzen dituen zerbitzutan ezin diala bi tarifetan banatu. Hau da, soilik arruntak eta sozialak. Gizarte ez dalako bi multzutan banatzen. Badialako egoera ekonomiko oso ezberdinak eta prezio publikoak hori isleatu berdula pentsatze deulako. Hori da justizia soziala eta hori da gizarte kohesioa. Eta noski, hori da udal batekin berko lukeena. Horregatik aurten ezin dugu proposamen hau babestu, baina aldi berian, berriro ere gure burua aurkezte deu, prest gaudelako progresibitatean lantzen jarraitzeko edo hasteko, lanketa honekin hasteko, eta gure ekarpenak iteko. Baina argi izan berdeu, lehen aipatu bezala, borondate politiko egabe proposamen tekniko guztiak alferri diala. Horregatik gaur hemen galdetu nahi deu, modu zuzenian. Progresibitatea aplikatu nahi ezue, bai edo ez.
Hau da, gurekin batea lantzeko presa hau ezte progresibitate hau benetan, bai edo ez. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri Garatzi. Lehen txandan, Jesus, arratsaldeon zure daitza. Arratsaldeon. Bueno, amaieratik hasiko naiz. Gaur goizeko 11etan, 3 udal taldeen bozeramaileei bialdi dizkiet korreo bat. Eta korreo horretan hain justu esaten dana da 2026ko ordenantzak udal batzarrian onartu zian garaian, udal gobernu honek hartu zuen konpromisoaren lehen urratsa. Hain justu, 2027 urteko ordenantza fiskalak lantzen hasten ginean, eta hori orain da, bidali zaizue e-mail bat, esanaz, hain justu, zuen proposamenak progresibitatearen inguruan eta ordenantza fiskalen inguruan, hilabeteko epian, mesedez, helarazteko. Alegia, oin daukazue, zuek hainbestetan eskatu dezuen proposamenak azaltzeko momentua, eta progresibitatearen gaiari buruz EH Bildu udaltaldiak hainbestetan esan duen, behaien proposamen horiek, udal gobernu honi azaltzeko ondoren dagozkion azterketa tekniko eta ekonomikoak egin alizateko. Zerbitik azkenean, udal gobernu honek, eta sartzen naiz aurretik komentatu dituzunakin, udal gobernu honek beraien teknikari, udalako teknikariekin, harremana dauka, egunerokotasunean lanian jarduten du, eta lanketa horren ondorioz, eta zerbitzuaren, eskemaren ondorioz, eta zerbitzu bakoitzaren karakteristiken ondorioz, erabakiak hartzen dira. Eta esaten dezuenian, ez dagola, ordenantza fiskal hauetan, politika bat, nik esango nuke, eta momentu batien errekonozitu duzute, badaudela irizpide batzuek. Lehenengoa, 2026ko ordenantza fiskalak eta prezio publikoak onartu zianian aurreko udazkenian, han ipini izan ehunekua. Bigarrena, eta txostenian irakurriko zenuten, prezio publikoak behar dutela oreka ekonomikoa. Eta oreka ekonomikoa bilatu behar dutela. Zergaitik azkenean, interes publikoa izan daiteke edozein zerbitzu. Udalak eskaintzen duena. Orduan, interes publikotik aratagore badaude beste irizpide batzuek. Eta horregaitikan, departamentu bakoitzak proposatzen ditu, azkenean, teknikoki eta politikoki, departamentu bakoitzak lantzen dituenak. Eta hor, berriro diot, hor, badago, nolabait, kriterio politiko bat. Zergaitik, kriterio politikorik ez balitzake egongo, besteak beste, ez genuke hainbat zerbitzu izoztuko, eta beste batzuek, dagokion igoera aplikatuko. Beraz, irizpideak, 2026an orokorrian onartu zen ehuneko igoera. Bigarrena, zerbitzu bakoitzaren karakteristikak ahaztu gabe teknikoki eta arau foralak eskatzen duen bezala, behar duen prezio eta kostuaren arteko oreka hori. Eta noski, udal gobernu honek dauzkan lehentasunak. Hori esan da, noski, zuek ikusiko zuen zer egiten dezuen, baina esaten dizuegu. Orain ikusiko dugu, EH Bildu udal taldeak proporzionalitateari buruz hitz egiten dunean, ea ber, zenolako proposamenak egiten ditun, zatik, udal gobernu honek bializue korreo elektroniko bat, hori azalduz. Eskerrik asko Jesus, lehen txandan, bigarren txandan barkatu, Ignacio, arratsaldeon zure daitza. Mi esker, arratsaldeon.
Bueno, enekan pentsauta gaur hitzartzia puntu honetan, baina jake hartu dan, baitare aprobetxatu nahiko nuke aukera politau, zarauztarrai aditzera emateko ordenantza fiskal hauetan padeleko pistan presio sartu ditugula, etorriko dian padeleko pista hauen presioak, 12 eurotan izangoa ordua kiroldegira abonatuta daudenantzat, eta 24 eurotan abonatuta ez daudenantzat. Horrek esan nahi du, beste herri ezberdinekin konparatuta presio oso kompetitibo bat eukiko deula, eta animatze dola baita ere zarauztarrai kiroldegiko abonatu izatea, presio betaz disfrutatu alizateko. Ja, anuntzi hori botata geho, baita ere aprobetxatu nahiko nuke, Garaziri esateko, eta Jesusek oso ondo adiera segun bezala, udala ez dala udal bat bakarrik. Departamentu ezberdina daude, errealitate ezberdina daude, teknikari ezberdina daude, egunero errealitate ezberdinak ikuste dituenak, eta nik uste hori dela gakua hemen. Ez da berdina euskaltegi bat, udal instalakuntzat kiroldegia bezala. Bakoitzak errealia ezberdina dazka, eta hori argi eta garbi ikusta, bakoitzak koste ezberdina dazka, eta baitare apostu sozial ezberdina dazka. Eta horregatikan, igoera ezberdina daude, kasu honetan, kiroldegian egondan kontratu berriagatik, edo, beste departamentutan dauden errealitate ezberdinagatik. Orduan, horrezin da esan, ordenantza fiskaletan onartze daunian bezala, igoera bateratu baten berdula, kosto ezberdina daude. Eta progresibitatean inguruan, baitare Jesusek oso ondo adierazun bezala, goizeko amaiketan biali da email bat honen inguruan hitzeitea eta mai baten eseitzea animatzeko alderdi politiko ezberdin guztioi. Nik uste udal gobernu honek argi eta garbi hartu zula konpromesua proposamena jaso eta lantzeko progresibitate baten aldeko lanketa batiteko. Eta nire galdera nik uste dela, benetan laneako eta proposamenak iteko pres zaudeten, edo kritika hutsak iteko besteik ez zaudeten. Zestakit benetan gaurko galdera hau datorren, imeiak ez irakurtzian emaitza bezala, edo kritikatzeko guatik bakarrikan. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Inesio. Garazi, bigarren txandan zure daitza. Azkenen gontatik hasiko naiz, eta da esatia imeiak irakurtza ditugula. Bigarren kontua da emailak noiz bialtze dian, alegia, nik uste zeneketela progresida ipatuko zala, eta gaur goizean amaiketan biali da email hau, guk hau aliketa eixileina edo suabena hitzaiteko. Orduan, emailak irakurtza ditugu, lasai hon alde hortatikan. Lanian gure beba gaude, lasai. Bigarrena aipatu nahet, eta garrantzi haundia nahi dioteman, aurreko urtean guk progresidadea lantzeko proposamen bat ingenulako, eta erabilizan progresidade hau lantzeko ingenun dokumentu hau, udalbatzar honetan ekarri zan, pixka bat esango nuke gaina garrantzia kenduaz, eta nik uste benetan sekan funtsa kenduz, aipatu zalako dokumentu hau zala lanketarako eta eman genuen udalbatzarra baino bilabete bat lehenuo eta etzan bileraikin lanketa hau iteko. Gu pres ginean zirriborro honetatik hasteko eta etzan hasieraikan eman, bakarrikan udalbatzarra ekarri izan esanez, proposatze genula ez dakinun euro bat igotzia, ez dakinun, eske batzutan euro bakoitza garrantzia daka poltsiko ezberdinetan. Bigarrena aipatu nahetena da, proposamena esan bezala aurreko urtean ingenun bezala eta esertako erabilietan bezala benetan jakin nahi deula eta azken galderakin bukatu detena da benetan erantzutiana detena, zuek benetan presaudesten gurekin lantzeko progresibitatea eta benetan presaudesten progresibitatea aplikatzeko. Ez bai bazaudeste progresibitatea aplikatzeko alperri da lanketa baten gu ere bai eseitita egotia hor. Beste bat aipatu nahetena da, eta Inasiok aipatu du, departamentu ezberdinean egoera errealitate ezberdinak daudela, eta noski hori ulertze deu, baina aldi berian honek ere bai ekartzeu, ez da hola irizpide orokor bat. Igoera batzuk mantentzeitu zue 1,3, beste batzuk ez dia igotzen, beste batzuk 1,2,3, beste batzuk 1,2,9, eta horrek esateuna da, naiz eta errealitate ezberdinak egon, batzui defizitario izate dian horretan, gehiago uste jozuela defizitario izaten, eta beste batu ez. Eta hor aipatu Jesusak esan duna, politika bat badaola, noski, eta lehentasunak zuek aplikatzeitu zuela, baina ez da hola irizpide orokor bat, igoerak ez dialako, beste guztian mantentzeitu zuen bezala orokorrian iten. Eta azken aipatu nahetena da,
teknikarian kontua, teknikariak zuek dazkazue. Eta teknikariek laguntzeue proposamen zehatzak iten eta proposamenak aplikatzen, igo behar bada 102, 103, behaiek esateuelako zenbateko defizitaria izan da, zenbatekoa ez, eta hau dana. Orduan, gu prest gaude zuekin lantzeko, baina uste du proposamena lehenengo zuen partetik etorri beharra da olare, bai. Ze guk papel txuri baten aurrian, aurreko urtean ingenun bezala, ingenun papel txuri baten aurrian, erabiltzen nuen pixkat udalbatzar honetan, nik esango nuke garrantziak kenduta guk ingenun proposamenai. Orduan, lehenengo nahiko genuen bai zuek jakin, benetan zuek badakasuen zerbait pentsatuta, guk ez papel txuri baten iteko alperrik aurreko urtean bezala. Eta lanketa hori azkenian ez dalako erreala. Guk ite daun zerbait, gero zuek etortzez azte, eta ezertako ez du berabili. Orduan, benetan hori nahi du jakin. Eskerrik asko garazi. Jesus, bigarren txandan izteko, zure daitza. Bueno, a ver. Gaurkoa ez da invento bat izan, goizekua. Ostiralian, bialduzan errentetatik, bializan zirkular bat departamentuko, osea, udaleko departamentu guztietara, irekiera emanaz 2027ko ordenantza fiskalet lanketari. Astelenean, udal gobernu hau elkartzen da, eta esaten du, konpromisoa daukagu. Prestatu dezagun e-mail bat, eta e-mail hori bila dezagun. E-mail horretan, besteak beste, aipatzen dira gure iritziz kontutan hartu beharko litzazken, noski, arau foralak, jasangarritasuna, eta udal talde guztia izkatze zaie, unea iritsi dela, gauzak zehazteko. Más allá de los brindis al sol. Eta horrek zer esan nahi du? Hartu behar diala, ordenantza fiskalak, udal talde bezala, hartu behar dituzuela, guk, udal talde bakoitzak egiten ditugun bezala, zein dan marko juridikoa ikusi, eta hortikan proposamen zehatzak egin. Ez dakit zergaitik oposizioko udal taldeak eta beti esaten duena bere borondatea gobernatzea dela, ikusten duen zerbait celebria, zehaztasun batzuek eta hartu ibila, OHZ, hartu ibilgailuak, hartu beste zergak eta tasak, eta esatia. Guk proportzionalidadea horrela aplikatu nahi dugu. OHZ-tan horrela, ibilgailuetan horrela, hemen horrela, hemen ezin da arau foralak ez duelako uzten. Hori da eskatzen zaizuena. Orduan, zergaitikan, zehaztapen hoietatikan, eta leno udal gobernua osatzen duen, udal taldeetako bi zinegotziok esan dizuegu gure borondatea garbi dagoela, zatik, gure proposamena, 2026ko ordenantza fiskalana da, pleno honetara ekarri genuna eta onartu genuena. Eta 2027koa, hildo beretik joango litzake, baina zuk esaten duzue, gu progresibitatea aplikatu nahi dugu, oso ondo, gu pres gaude, zergaitikan guk, ordenantza fiskaletan eta presio publikoetan, azken urte hauetan, zan dezagun, progresibitateak aplikatu ditugu. OHZ-etan badago progresibidade bat, eta besteak beste, ezaztu, daukagula ordenantza berezi bat, hainbat obari sozial onartzen dituenak. Hori ere, progresibidadea bada. Beraz, hortik haratago, joan nahi dezue, guk prest entzuteko. Baina, zehaztuta. Zehaztuta, ez Inaxiok esan duen bezala, hola bota, eta kaso, ez. Maiganean daukazue, kolaboraziorako eta proposamenak egiteko bidea zabalik.
Eta hori esan da, ez dakit merezi duen beste esan dituzun gauzai erantzun ematia, baina bai, berriro esango deuna da, udal gobernu honek herritarrengandik gertu egiten du lana. Zerbitzu desberdinak ezagutzen ditugu. Eta ezagutzen ditugu herritarrek zer eskatzen duten, zerbitzu bakoitzak zer ematen dien, eta horren arabera zerbitzuak mantendu, berriak sortu eta beraien kostu prezioak erabakitzen ditugu. Politika egiten dugu. Eskarik asko, Jesus, eta bigarren txanda jamaituta, bozkatu egingo dugu 7. puntua. Zerbitzuak eta jarduerak egiteagatik ordaindu beharreko prezio publikoak arautzen dituen 8. ordenantza fiskalaren erenskineko A, E, G, R eta T atalak aldatzearen aldeko bozkak, 11. Abstentzioak 9. Onartu egiten da. Zortzigarren puntua. Zarauzko udal mugapeko kale garbiketa eta antzeko zerbitzuak prezio berrikuspena. Xabier, mesedez? 2021ko urtarrilaren 28an egindako bilkuran, Udalbatzarrak Zarauzko udal mugapeko kale garbiketa eta antzeko zerbitzuak egiteko kontratua adjudikatzeko administrazio klausulen eta baldintza teknikoen agiriak onartzea eta deialdia egitea erabaki zuen. 2021ko apirilaren 19an egindako bilkuran, tokiko gobernu batzarrak Zarauz Garbia UTE enpresari adjudikatu zion lan hori egiteko kontratua. Urteko 1.442.341,87 eurotan bez barne. Kontratua 2021ko maiatzaren 20an sinatu zen, eta hasierak da 2021ko maiatzaren 28an. Azken horretan, zerbitzua 2021ko ekainaren batean hastea adostu zen. 2022ko azaroaren 24an, 2023ko apirilaren 27an, 2024ko apirilaren 25an eta 2025ko martxoaren 27an egindako bilkuretan, Udalbatzarrak urrenez urren kontratu aldatzea eta kontratuaren prezioa berrikustea erabaki zuen. Azken bilkuran, urteko prezio totala 1.892.923,80 eurotan finkatu zen, bez barne. 2026ko otsailaren 20an, Herrilan azpiegitura eta zerbitzuetako departamentuak prezioen berrikuspenari buruzko 94/2026 txosten egin du. Administrazio klausulen agirien 7. klausulak aurreikusten du kontratuaren prezioa berrikusi egingo dela, eskulanaren kostuari dagokionez. Horri jarraikiz, honako emaitza hau lotzen da. 1.364.345,72 euro bez barne. Lurralde arloko informazio batzordeak proposamena onartzaren aldeko irizpen eman du 2026ko apirilaren 16an egindako bileran. Hori guztia kontuan hartuta, Udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz honako hau erabakiko du. Lehena, Zarauzko udal mugapeko kale garbiketa eta antzeko zerbitzuak emateko Zarauz Garbia UTE enpresarekin sinatutako kontratuaren prezioa berrikustea, eskulanaren kostuaren berrikuspena kontuan hartuta, ondoren adierazten den moduan, bez sinatuta, eta ondoren taula jasotzen da kopuruekin. Bigarrena, prezioen berrikuspena aplikatu ondoren, 2026ko maiatzaren 21etik 2027ko maiatzaren 20ra bitartean, hau izango da zerbitzuagatik ordaindu beharreko zenbatekoa. 1.868.978,18 euro, beza barne. Eskarik asko, Xabier. Txanda zabalduko dugu. Iban, lehen txandan zure daitza. Arratsalde on guztioi. Gaurko osoko bilkuran herriko kale garbiketa zerbitzuaren prezioak berrikustea dagokigu. Hau ez da prozedura administratibo soil bat, gure herriaren egunerokoan eta irudian zuzeneko eragina duen erabaki bat da. Guztiok dakigu gure herria txukun eta garbi dagoela. Hori ez da guk bakarrik diogun zerbait. Herritarren aldetik jaso dugun iritzia da. Eta baita, bisitatzen gaituztenen aldetik ere. Kanpotik datozenek askotan aipatzen digute, gure kaleak zein garbi eta ordenatuta ikusten dituzten. Eta hori, harro egoteko modukoa da.
Mantenu eta garbiketa maila honi eusteko, beharrezkoa da lanean dauden langileen lan baldintza duinak bermatzea. Beraiei esker dagoelako zarautz, garbi eta txukun. Horretarako da presioen berrikuspena, zerbitzuaren kalitatea bermatzeko. Laburbilduz, gure herria bizitzeko eta bisitatzeko leku atsegina izaten jarrai dezan hartzen dugu erabaki hau. Herri txukun bat, herri biziagoa eta zainduagoa delako. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Iban, bigarren txandarako aukera. Bozkatu egingo dugu beraz, 8. puntua. Zarauzko udalmugapeko kale garbiketa eta antzeko zerbitzua prezio berrikuspena onartzearen aldeko bozkak, 20 aho batez onartzen da. 9. puntuan jarraian. Senidetzea eta elkartrukeko dirulaguntzen oinarri espezifikoen akats zuzenketa. Xabier, mesedez? 2024ko urteurrilaren 25ean egindako osoko bilkuran, udalbatzarrak dirulaguntzen oinarri espezifikoak onartu zituen. Horien artean, senidetzea eta elkartrukeko dirulaguntzen oinarri espezifikoak. Iragarkia 2024ko apirilaren 15ean argitaratu zen Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Ikusi da onartutako testuan transkripzio akats bat dagoela, eta nahiz eta oinarrien funtsa aldatu ez, ezin dira oinarrietan azaldu eta testuaren aldaketa egin behar da. 39/2015 legearen 109 artikuluan, bigarren atalean honela dio. Administrazio publikoek edozein unetan zuzendu ditzakete ofizioz edo interesdunek eskaturik beren egintzetako oker materialak, egitezkoak edo aritmetikoak. Horretan oinarrituta eta 2024 eta 2025ko dirulaguntzetan eraginik ez duela egiaztatuta, Hezkuntza Departamentuak proposatzen du oinarri espezifikoetako parrafo zehatz batzuk kentzea, bai euskarazko eta bai gaztelaniazko bertsioetan. Hezkuntza Departamentuak aldeko txostena egin du, 2026ko apirilaren 1. Euskarazko dokumentuan akats zuzenketa, zehazten diren parrafo hauek kendu. Puntu hauetan, 1, 3, 10 eta 12. Gaztelaniazko dokumentuan akats zuzenketa, ondorengo puntu hauetan, 1, 2 eta 10. Gaia aztertu ondoren, herritarren informazio batzordeak akordioa hartzea proposatzen dio udalbatzarrari. Lehena, 2024ko urtarrilaren 25ean osoko bilkuran onartutako senidetze eta elkartrukeko euskarazko eta gaztelerazko oinarri espezifikoetan 1, 2, 3, 10 eta 12 puntutan antzemandako akatsak zuzentzea. Bigarrena, akordio honen berri eta dirulaguntzen oinarri espezifikoak argitaratzea Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udalaren webgunean. Eskerrik asko, Xabier, txanda zabalduko genuke beharra balego, ez bozkatu egingo dugu beraz, 9. puntua. Senidetzea eta elkartrukeko dirulaguntzen oinarri espezifikoen akats zuzenketa onartzearen aldeko bozkak, 20 aho batez onartzen da. Eta honekin 10. puntura altzen gera eskari galderen janda. Eskaira galderarik ez badago, amaitu aurretik, gai baten berri eman nahi dizue denoi. Izan ere gaur apirilako 28, San Pelaio jaietarako 2 hilabete baino gutxiago falta diren honetan, iragarri nahi dizuet, dula 25 urte elkarteen lehen danborradaren antolatzaileak izango direla aurten San Pelaio jaien hasierako bandera igoeran protagonista nagusiak. Batetik, danborradak, aurtengo San Pelaio makila, garai hartan Zarauzko Turismo Bulegoko zuzendari zen Ana Mari Esnali emango dio, hainbeste urtez danborrada eta gure herriko festen antolakuntzan emandako laguntza eskertuz. Eta bestetik, 2001an helduen lehen danborrada hartan parte hartu zuten 4 elkarteetako antolatzaileak omenduko ditugu. Arkaitzmendi elkarteko Iñaki Olazabal Paxo, Hilario Beizama eta Pedro Mari Silban, Zurbaran elkarteko Xanti Negeruela, Urpekoak elkarteko Carlos Etxarte eta Karbailera elkarteko Jorge Asorei Zena. Bereiek izango dira beraz, aurtengo San Pelaio gauerdian Zarauzko bandera igoeran protagonistak, ondo merezita. Eta honekin bai, eskerrik asko danoi, eta gabona pasa.